Kaixo barriro, hamen gatoz, zuen dako balekuak izan legia zen osasun aholku batzuk emoteko. Beti, gure pazientien kasu ugari zen artian beti daulako, zeu zer komentatzeko. Ta gaurkuan, Manuela izendatuko duen pazientian kasua erakutsiko zuegu. Seguro, zuek ezagutzen duzuelako bateron bat egoera honetan daola. Manuela, makumia da, eta bere anai arreben artian, berari tokau jako, berari egokitzuk jako, bere ama zarra zaintzia. Oso bihar importantia. Manuelari tokau jako ba, bihar hori gustora itzen dau, bera pozik dau bere ama zarra zaintziaz, baina honek, bihar honek, ba, ordu asko kentzen detzaz. Eta ba, bere egoeria dalata, menpekua da, ba ez daka denporarik ba, gauza haunditxerako. Eta holanda, ba, iliak etorri, Manuela nosasuna bera kaskartzen hasi dala. Eta horregaitzik etorri jaku gure konsultara. Orduan, bueno, ba, historia klinikoan eta berakin berbetan, segiduan konturatu gara, zein dan bere arazua. Ez dana, hainbeste fizikua, ez badase ba, bere osasunan preminak zaintzen ez ditxuela. Eta forma horretan, ba, bizkarreko minak zorbaldeko arazuak eta bestelakuak etorri leigezela. Hau da, beste forma baten esan da, Manuelan arazuak konpondu ingo litzakez zela bere buruari arreta pixkat eskindu eskero. Kirol pixkat egin eskero, edo berandako denpora libre pixkat hartu eskero. Eta orduan lehengo biharra izan da ulertu araztia Manuelari, eta hau da, mezu honekin pasau nahiko netzukien mensajia, zaintzaile batek bere biharra ondo itxeko, bere zenide hori ondo jagon nahi badau, lehengo eta behin bere burua zaindu inbiar da bera. Hau da, bere osasuna galtzen daben zaintzaile batek, ezingo dau bere zenide maitxe hori ondo zaindu. Errore bada dana emotia zenide horren arretara, baitxa norbere osasuna bebai, hori errore bada. Ez dao inor sakrifikau inbiarrik, zenide bat behar da moduan zaintzeko. Kontrara, zenide hori, osea, persona hori, bere burua maitxatzen badau, bere buruan dago denpori hartzen badau, bere buruan dago opor batzuk hartzen baditzu, gero, bere guraso hori, edo zenide hori, hobeto zainduko dau dudabarik. Eta haren mesederako izango da. Horren bestian, mezu simple honekin, lagatzen dau gaurko fisioterapia edo osasun orokorreko aholkua. Bilau zuen inguruan, seguro topatzen dozuela, egoera honetan daon personaren bat. Eguneko 85 emakumiak. Hurrengora arte, badakizue, gustatzen badatzue, datzegit botoiari sakatu, eta, bueno, olako gauzetarako, zaintzaileen osasuna zaintzeko, gero eta gehiago, ugari zauak dira zen ikastaro eta olakuak kontuan hartzu ez. Adibidez, Lekitxon berriki aurkeztu dan honako hau. Hori da, agur!